Kirikin ikastolan berdintasuna ezinbestekoa dela uste dugu. Badekogu proiektu oso polita bat ikasleak protagonista direnak. Bertan prestatzen da bezain bat ekintza, gero ikastolan martxan jartzen dugu sanak, eta uste dut hori lan oso garrantzitsua eta gainera oso polita egiten da dela. Uste dut gertutasuna eta laguntasuna gure ikastolan bermatzen dugula. Nire esperientzia ikasle moduan, adibidez, batxilergoan zauzenean ez dakizula zer ikasi, irakaskuntza munduan sartzera bultzatu ninduena izan zen irakasleak transmititu zidatena. Esatena, egunen baten graduan egin da hori, ez? Nik ikaslei hori transmititu. Eta uste dut hori ikastolan bermatzen dugula. Gurumenarekin ere konpromisoa izatea bilatzen dugu. Azkenean, gaur egungo gazteak eta umeak dira gure etorkizuna definituko dabenak, eta gura badugu mundu hobe bat egin, uste dugu ezinbestekoa dela balore hori ekartzen. Elikadura osasuntsua ere oso garrantzitsua dela uste dugu. Horregatik aurreko urtean ikastola programaten sartu zen, non azukre kantitatea txikitu dugun eta kilometro zero bermatzen saiatzen gara. Kirikin ikastola zuekin batera.